Zentralizazio neurrien artean, gaur mediana eta moda aurkeztuko dizkizuet. Mediana, banaketaren datuak txikienetik handienera ordenatu ondoren, erdian geratzen den zenbakia da. Ikus dezagun adibide bat. Ikasleen sakelekoen barne memoria aztertzen ari gara, eta horretarako datuak maiztasun taula baten idatzi ditugu. Aldagaia barne memoriaren gigabait kopurua da, eta bigarren zutabean maiztasuna jarriko ditugu. Hala ere, mediana kalkulatzeko oso erabilgarria da maiztasun absoluto metatuak idaztea. Horiek kalkulatzeko maiztasun bakoitzari aurrekoak gehitzen zaizkio. Horrela ba, 5 maiztasunari aurreko horik ez duenez 5 idatziko dugu. 7ren aurrekoa 5 da, beraz 5 gehi 7, 12. 2ren aurrekoak 5 eta 7 dira, beraz 2 gehi 7 gehi 5, 14. Hurrengoa 22 izango da. Hurrengoa 26. Hurrengoa 37. 38 gehi 16, 54, gehi 2, 56, gehi 6, 62, 63 gehi 1, 64. Kontutan izan, 64 izan dira inkestatutako ikasleak, 64 datu ditugu. Mediana erdian geratzen den zenbakia da. Beraz, 64 elementu baldin baditugu, erdia gutxi gora bera, horrela egingo genuke, 64 zati 2, 32. Baina zer da gertatzen dana? 64 bikoitia dela. Eta 32 ez da zehatz-mehatz erdiko puntua. Hau da, 32 erdiko puntutzat hartzen baldin badugu, bere atzetik 31, 30, 29 eta abar. Elementu hauek guztira 31 dira, bai, hemen. Eta 32ren ondoren ze elementu ditugu? 33, 34, 35 eta abar. Elementu horiek zenbat dira? Elementu horiek 32 dira. Bai, hemendik aurrera 32 daude. 31 atzetik eta 32 aurretik. Beraz, ez da zehatz-mehatz erdiko puntua. Erdiko puntua kasu honetan bikoitia den kasuetan, guk 32,5 hartuko dugu. Hemen erdiko puntu honetan izango ditu 32 atzetik eta beste 32 aurretik. 32,5 identifikatu ondoren, nun dago 32,5? Ba, hementxe. 37. Honaino 32,5 egongo dira gutxienez. Eta zenbat gigabait dagokio 32,5 horri? Ba, 6 gigabait. Beraz, mediana 6 izango da. Moda kalkulatzea asko errazagoa da. Moda gehien errepikatzen den balioa da. Alegia, maiztasun handien daukan balioa. Gure kasuan, zein da maiztasun gehien duen balioa? Hemen, 16 hau. Eta zein dagokio? 8 gigabaiteri, beraz, moda 8 da. Orain zuen kontura ondorengo ariketa. Irakasleen sakelekoen barne memorien datuak maiztasun taula honetan dituzue. Zein da kasu honetan mediana eta moda?